Iruditzen zaite poliki ikusiko dara, ez? Sansekutza hundia egin zuen, batez ere, bite utzi irabazten egon eta gero bite hiru galtzea. Gainera, bite hiru galtzea zen aurka ere bai, ez? Kaso honetan egia zen, hain parekatu izaten da zelkapena multzo honetan eta bar, ez dala erresa, ez? Esatea horratzean dagoen taldea eskaxagoa dela, ez? Gol batek asko aldatzen dut, bite utzeko emaiz bat oso ona da, baina oso ona da bi aldea ditu horrek, ez? Gol bat egiten bali dizute egoiti bera etortzen zera zeituan konzentrazioa asko mantentu behar duzu, ez? Eta gazteai hori askotan gertatzen zaie, ez? Bi golen diferentzia ematen du eginda dagoela eta gero besteak estutzen duenean ezin buelta eman, eta bite hiru galdu zuen eta utza hundia da, ez? Batez ere konfiantza aldetik gauzak ondo zijoazten, etxetik kanpo irabazita gero etorri zen, eta iruditzen zait alde horretatik utza ikusiko du, gaur aukera dute konpontzeko, Segovian jokatzen dute, gimnastikaren aurka eta aber ze pasatzen den. Eta Zamorak 3 gol sartu zizkion, aurreko 4 partidetan gol bakarra sartu eta gero. Bai, eta gaina golak izan zian 10 minututan usten, danak 3 segidan izan zian, eta horre... Bueno, jokalari gazten ezaugarri bat ere bada hori, irregulartasun hori. Hirugarren baloi hor badago, atzeko itxeko jardintxo batean, ja 2 baloikin dago. Pozarren da, olentzerotako badauka zerro baritu. Bai, bat beroketa egiten ez atezaina bota du, bigarren erontxa bendala, minutua da atezaina bota du. Alde ona izango du, baloiak etxera iristen zaizkiola, baina kristalen bat apurtzeko ere arriskoa ere izango du. Bere alde txarra izango du. Alde guztua geratu da Zuaiz Gurrutxaga baloi hori kanpora bota duenean. Burgos, erasoan, Lobera, iritsi da Lobera, erdiratzea lortu du, baloia goitik bera. Jabek berreskuratu du Burgosentzat, Karrazedo hori eman dio, hor da Karrazedo sarrera, falta Burgosen alde. Borja Navarroren sarrera eta epaileak. Falta egon liteke, igual, baina ez iruditzen hain... Indartxu sartu da. Bai, sartu, baina ez doan kasarten, ez ditutako asarten, ez ere berak gorputza ipintzen du, eta egia da berandu xamar bestea ikutzen duela baloia hori. Lehen hortik, gutxura bera hortik ateratako falta batean aukera izan du Burgosek, Kolina eta Gonzalo dira bi zentralak, kontuz, atera dute berriz, oraingo honetan ondo urrundu dute bizkaitarrek, baloia berriz ere Burgosentzat. Baloi luzea, ez da iritsiko. Albotik aterako du Lemoak. Jardunaldi honetako beste partidak. Ia esan aste honetan larunbateko partida bakarrak gaurkoa da. Bitxia da, normalean larunbatetan partida desente izaten ditugulako, baina gaur... Realak ere jokatuko du bostetan. Bai. Segovian. Nere paperetan bihar azaltzen da. Paper txarrak. Bai, paper txarrak. Zalantzari gabe. Nere paperetan Sansek bihar, Segovian lauterdietan. Gaur. Bostetan, hasiko dira Mejo Kodroren mutilak lanean. Eta bihar eguardiko 12etatik aurrera, Bilbao Atletikek aukera izango du bere onbideari jarraipena eman eta oraindik ere borobilago egiten ari den lehen hasiera hau. Ponferradinaren aurka jokatuko dute Kuko Zigandaren mutilek. Talde arriskutsua Ponferradina, bigarren mailatik jetxitakoa, dagoeneko 4. postuan kokatu da. Amorebieta Osasunaren aurka jokatuko du. Eibarrek Arandinaren aurka, Arandinaren zelaian, Alabesek Gijuelon, Real Unionek Zamoran, Sestaok etxean Mirandes jasoko du liderra, eta Palentziak Gimnastika. Horixe da Oiesek 6. jardunaldi honetako partidak. Leia zelaiardian, azkenean baloia Urbanok jaso du, Urbanok gora, hor da Adison, bere gainean Zuaiz Gurrutxaga. Adisonek baloia kontrolatu eta atzera. Karrazedo, egalera, handa jabe. Nik horren entzut izan atzetik ez, askarri irikita egoteko ez. Beti
horre egaletan jokatzen dutenak paseatzera egiten danean, pixkate bideratzen danean zure egalera, marrari itxatxita hon behar duzu, ez? Hor marrari itxatxita bali mazen pasea, berarentzako zen, pase hona zen, gertatzen dana barrutik kanpora joa eta ia ies egiten dio, ez? Hori movimento kaskarra taktikoki jokaleriarena. Iker Segin, erdiratu egin du Iker Seginek baloiarean sartuz. Mauretak atera du, Adisoni eman aizion, indartxu Gorka Martinez, baloia kanpora albutik aterako du, Burgosek, Urbanok jarriko du baloia jokuan. Azkeneko minututan Burgos nagusi bezala esaten da, ez? Oso gutxi hurbiltzen ari da Lemoa Burgosen area inguru horretara. Egia zan olako partidutan da, ez da asko hurbildu behar, o baloia jokoan dagoela ez da asko hurbildu behar, zergatik falta bat, olako falta bat nahikoa da, baloia area barruan sartuta, baloia arriskutsuak pintzeko, ez? Iruditzen zait hori ere egia da, ez? Olako partiduak hain parekatuak izaten dira, bate dominatu gabe, askotan gainera zu dominatuta sentitzen zera, baina olako baloi batek golaukera ematen dizu. Seginek atera du falta, Gorka Martinezen bila, atezaina larri bilida, baina azkenean baloi hori ateratzea, urruntzea lortu du. Samuel Pietek berriz ere goian ipini nahi zuen, baloia Lemoarentzat, Orbegoz hori etzaio pasi hori iritsi, kolina moztu duelako, Antonio Rojasek ikutu du, hor dabil Orbegozo, Rojas eta Rojasen falta. Olako falta apitatze bali badu, amendik aurrea. Dana? Eta zutan daude, ez dakit entzun ditzazke zuen Kexu eta bestelakoak, baina zutan dira Lemoako aulkiko pertsonak. Gero gainera, jokalarien portaran ikusten da benetan falta izan denez den askotan, ez? Pixka bate, segundutxo bat itxarotean nahikoa da ikustea zen portara daukan bestaldekoak, jakiteko falta egin dion, bultza dion, ez dion bultza, ez? Iruditzen zait alde horretatik askotan jendea epailak prezipitatu egiten dirala, ez? Askarrik jotzen dutela, txisto ezer ez dagoen leku batean, ez? Eta hor kontuak ibili behar da. Espinosaren saiakera hori, bueltardi emanez, kanpora joan da, motzean atera du atezainak. Samuel Pietek gero luze. Jon Carracedok moztu du. Borja Navarro kezin baloi hori aurrera eraman. Antonio Rojas. Baina polita azaldu zuen, joan zen astean Ipuruan Rojasek, bere pasea barruti, jokoz kanpo. Bera etzegoen, baina berak pasea Orbegoz hori eman dionean, aurreratuta zegoen Azpeitiarra. Hortxe, ondo, argi eta garbi. Joan zen astean, ondo harrapatuta jokoz kanpokoa. Bai. Plano argigarria izan da. Joan zen astean Ipuruan Orbegozok gola sartu zuen, hortxe jokoz kanpoko marran edo hortxe ibili zen, eta ez zegoen lasai, partida bukatu eta gero ere horri bueltaka ibili zen Joseba zenbat aldiz galdetu zizun. Alaxe da, bai, bazuen kezka, bazuen zalantza, eta orokorrean taldeko kidek ere bai, partido amaitu ondoren galdetu zuten, ea jokoz kanpoko ote zen, ez baitaztu behar, une haietan 2 eta 3 zioazela eta horrekin laugarrena sartuko zutela eta agian partidua erabat eurentzat izango zela. Erabaki horra izan zen unea benetan. Lemoaren aldeko falta.